ordu biak laurden gutxien konektatzen denean, galdetu ali izango diogu. Lehenengo mai inguruarekin hasiko gara, eta honetan hitz egingo dugu erronkei buruz, alderdi konplexuei buruz, eta irtenbide posiblei buruz, eskubideak benetan baliatu ali izateko. Eta horretarako gonbidatzen ditut holtzara Amaia, Maidere, Inigo eta Txema, igo zaitezte, mesedez, eta Jaime García de Fundaziotik izango da moderatzailea. Egunon guztioi, buenos días a todos y a todas. Egunon guztioi. Tenemos aquí a 4... Gurekin ditugu 4 profesional eta sailburu ordeari entzun ondoren eta Raúl Olivan aholkulariari entzun ondoren, orain hitz egingo dugu informazio eskubidea baliatzeaz, beti gizarte zerbitzuekin eta prestazioekin lotuta. Eta saiatuko gara, zailtasun horiek identifikatzen, erronkak identifikatzen, sistema gisa eta hainbat eragile gaudenez, aurkitu ditzakegulako horrelakoak bidean. Aurkeztu egingo ditut maikideak, Inigo Kortazar, Estibaliz, gizarte langilea da, eta gizarte zerbitzuen arduradunak Caritas Bizkaian, Amaia Leunda Gerezabala, Zarauzko udalekoa. Arduradun teknikoa, a mi lado a la derecha. Haren ondoan eta nire eskuinan Txema Franco, gorabidetik dator, Bizkaian adimen ezgaitasuna duten elkartea da, eta azkenik Maider Azurmendi Ormazabal Matia institututik dator. Ongetorri guztioi, eta eskerrik asko hemen egoteagatik, eskerrik asko topaketa honetan parte hartzeko gonbidapena onartzagatik eta galdera bat dut. Eta galdera laboi zuzenduta dago. Pixka bat gaiari heltzeko. Zuen iritziz, zer mailatan ezagutzen dute herritarrek, zer gizarte eta zerbitzu eta prestazio dauden eskura. Zer ezagutza maila dagoela deritzozue? Zer mailatan ezagutzen dituzte gai horiek herritarrek? Ezkerretik eskuinera gaitezke, Inigo? Nahi baduzu, zuzegoaz zaitezke. Pixka bat, testuingurua emate aldera, Caritas Bizkaiatik batetik egiturari dagokionez arreta ez dago zentralizatuta. Bizkaiko lurraldean zehar banatuta dago eta harrera eta arreta puntuetan biltzen da. Bertan jasotzen dira erabiltzaileen beharrak eta jasotzen ditugu beharrez gain sor daitezkeen arazoak, gora beherak, beti gizarte zerbitzuekin lotuta. Eta bertan ikusten dugu zer nolako informazio falta edo informazio akastun helarazten zaion biztanleriari. Eta guk alde bat ikusten dugu. Batetik biztanle taldeen arabera, badaude pertsonak zirkuitoan egon direnak, gizarte zerbitzuen erabiltzaile izan direnak, hainbat arrazoi direla eta horiek izan dute informaziorako sarbide handiagoa. Eta bestetik badaude inoiz gizarte zerbitzuetara gerturatu ez direnak. Horiek ez dute informaziorik. Eta hau begien bistakoa izan zen adibidez pandemia garaitan. Zeuden inoiz gizarte zerbitzuen beharrik izan ez zuten pertsonak, gure harrera zentroetara iristen zirenak eta nahiko galduta zeudenak. Ez zekiten zer prestazio, zer zerbitzu baliatu zitzaketen, ez zekiten zer baldintza behar ziren zerbitzu horiek baliatu ahal izateko,
eta horralde bat zegoen, jada erabiltzaileak zirenek ikusten genuen ez zutela inolako arazorik moldatzeko alde nabarmen bat ikusi genuen horreta bestalde, landa eremuaren eta hiri handien artean ere desberdintasunak handia dira zerbitzu prestazioi dagokienez, landa eremuko udalerri txikietan irisgarritasuna handiagoa da. Hiri handikoekin alderatzen badugu behintzat, eta egia da ere udalerri oso handietan zerbitzu gehiago egoten direla. Landa eremuetan baino gehiago dena den, bai ikusi dugula eskubideen zerbitzuen ezagutza maila handiagoa dela landa eremuan, hirietan baino. Amaia, euskaraz, gaztelaniaz nahi duzun bezala hitz egin dezakezu. Ni Zarauzko udaletxeko gizarte zerbitzutan lan egiten dut, Gipuzkoako udalerri bat, eta alde hortatikan, mahaiko administrazioan ordezkari bakarra naiz, eta argi utzi nahi detena da, nik ordezkatzen dut, nik ezagutzen detenetik, nire udalerritikan egiten deguna, bai? Iruditzen zaitelako lurralde desberdinetan gizarte zerbitzuen antolaketa ere aldaketak daude, eta orduan ez nuke nahi nik ematen deten iritzia orokortzerik. Orduan nire esperientziatik ezagutza badago gizarte zerbitzuena orokorrian, nik uste ezagutza badagola, gizarte zerbitzuen sistemak 40 urteko ibilbide bat darama, ez gea beti berriak gina, baina esan dezakegu, heldutasunera ere sistema bezala iristen nahi gehala, gizarte zerbitzuak ezaguna bagara, guain zer da gizarte zerbitzuetaz ezagutzen dena, ez? Hori da pixka bat nik azaldu nahiko nukena, ez? Batetikan, norberak izan dezakegun gure esperientzia, ez? Gizarte zerbitzutara juterako orduan, nik uste gutako asko jun garela gizarte zerbitzutara, herritar moduan, eta ez bagea jun, segurasko gure ibilbidean zehar, tokatuko zaigu gizarte zerbitzuekin harremana izatea, eta gu zuzenean ez bagea, gure inguruko familiakide bat, auzotar bat, lagun bat, eta orduan horrek transmititu ahal izan dizaiguna da pixka bat guk izan dezakegun erreferentzia, ez? Ez badakagu inongo esperientziarik kanpotik jasotakoa, ez? Eta nik hemen kanpotik ze transmititzen da, zer da gizarte zerbitzuen inguruan transmititzen dana, ez? Bai jatorrian, pelikuletan nola teatzen gea gizarte langileak, ze paperetan, prentsan ere bai, ze mezu edo ze berri ateatzen dira gizarte zerbitzuen ingurukoak, askotan kutsu sentsazionalistakin, negatiboakin, eta gero, kanpainak egiten dianean ere bai, askotan nire ikuspuntutik holako supermerkatu eredu baten mesua izaten da, ez? Azkenengo kanpaina ikusten egeana, ez? Si tienes un revés, tienes un derecho, edo azaltzen danean prestazio jakin baten zabalkundea, ez? Orduan, kanpoko herritarrak ze jasotzen du, agian arriskutsuan, ere ikuspuntutik arriskutsua izan daiteken supermerkatu eredu hori informazio moduan. Prestazio zehatzetaz hitz egiten badeu, kartera, dekretu karteran jasota dauden eskubidea dian prestazio zehatzetaz informazioa egon nik uste badagola. Beste gauza bada, gizarte zerbitzuen sistema ere hain sistema konplexua da, administrazio maila desberdinetan antolatutakoa, baliabide eta aplikatibo desberdinak, oian txiki bada. Oian txiki bada informazio hori, eta oian hortan askotan profesionalak gu geu ere galduta sentitzea, ez? Orduan, herritarra, nola ez, eta herritar hori ere, pixka bat, oian hortan manejatzea zaila da, ez da. Halare, nire ustez, eta hasieratekan nahi dut idea hau trasladatu, dagoen utzune, edo nik somatzen deten, nire esperientziatik somatu deten, utzune handiena da,
ez dela iristen benetako gizarte zerbitzuen helburua zein da. Hau da, hitz egiten den mezua da, lehen esan deuna, sentsazionalista edo negatiboa, edo horrelako asistentzialista inkluso, edo iristen da pixka bat prestazio edo zerbitzu jakin batzun, supermerkatuan eredu hori, ez? Baina ez da iristen benetan gizarte lana zertan dan. Eta gizarte langileen figura, eta pixka bat lotzen dut, nahi oso aberatzain zaita aurrenengo ponentzia, egia dare bai terminologia jarraitzeko berriro ikusi berdan horietakoa da. Baina gauza importanteak esan ditu, ez? Hitz egin du komunikazioaren garrantzia, hitz egin du afektibidadea, hitz egin du pertsonalizazioa, eta hori gizarte zerbitzutan, gizarte langileen profesionalakin, herritarrak harreman hori, berak aipatu duen harreman hori sortzerakoan binkulo hori ibilbide hortan pertsona horren izan igual da, ze egoera daukan, baina gizarte zerbitzutara jotzen dunean sortzen da binkulo horrek eta bere prozesu hortan bidelagun izate hori, eta gero, entitateek ere esango dezu igual zuek ere jokatzen dezulako papel hori, baina guk ere gizarte langile referenteak jokatzen dugu bidelagun papel hori prozesuetan, askotan naiz eta dekretu karteran jasotako inungo prestaziorik ez tramitatu. Kartera prestaziorik gabe zeuden gizarte langileak, eta, gizarte langilea zegoen, eta zeitesun, arreta komunitarioa. Hasieran, zeuden baliabideekin, da landa eremua aipatu du lankideak, eta landa eremuan askotan ez daude kartera jasotzen dituen ez dakitzen bat prestazio, baina dago, herriko, edo medikua, dago, ez dakit, kulturetxe txiki bat, edo dago, ez dakit, olako gauza txikiak, ez? Igual moztu, hori pixkat, hori, landa eremua aipatuz, ez? Lehenko hastian landa eremuko lankide gizarte langile batekin beste foro batean, ez? Berak aipatzezun, mira, eta indarkeria matxistaren inguruko mai inguru basan, eta berak aipatzezun, mira, ni momentu honetan nago, pentsatzen, aber gaur, identifikatuta daukadan emakume bat, indarkeria matxista egoera bat jasaten nahi dena, beak errekonozitu gabe, isolatuta bizi dana, baserri batean, saiatzen nahi naiz bilabetez, binkulo horren bitartez eta yoga ikastaroan apuntatzen dan. Eta gaur bukatzen da izen ematea, eta nago pendiente jogan apuntatu dan. Hori ez dago dekretu karteran jasota, ez? Baina hori zer da, hori da prestazio dekretu karteran jasota daun anexo bi, ez fitxak, baizik, eta anexo bin dauden bitartekaritza, akompainamentua, lagun egitea, horiek dira, eta hori da gizarte zerbitzuek egiten duguna, nire ustez, edo egin behar duguna. Beste gauza da, eukideun egoeragatik, dauzkagun ratiogatik, eta gero, igual bigarren galderara pasatzen nahi naiz, baina dauzkagun zailtasun horiegatik, zergatik askotan bukatzen deu, beste gauza bat zuk egiten, eta ez hori. Eskerrik asko, Amaia. Txema, ¿cómo ves esta...? Gure kasuan, gorabideen ikusten ari gara zerbitzuetara sartzeko ezagutza prozesu horretan, zer nolako aurrera pausoak gertatzen ari den, adibidez, gure elkartearen bidez, sareko lana egiten dugu gure erabiltzaileentzat eta haien senideentzat ezagutu behar direlako eskubideak eta ezagutzera emate horretan elkarteok parte hartzen dugu, bertan gaudelako lehen lerroan, baina hor parte hartzen dute ere udaletako zerbitzuek eta bestelako zerbitzu espezializatuek. Nire iritziz, badago ezagutza puntu bat. Oroar, herritarrek badakite, gizarte zerbitzu jakin batzuk egon badaudela. Baina, ikusten duguna zera da. Ezagutze horrek
batzuetan, soilik esan nahi duela, informaziorako sarbidea duzula, ezta? Eta bizigaren une honetan informaziorako sarbidea gauza oso edatua da, eta beti da interesgarria informaziora sartu ahal izatea, baina eskubideak ezagutzari dagokionez eta zehazki gizarte zerbitzuei dagokienez, informazioa edukitza beharrezkoa da, baina ez da nahikoa. Eta gai izan beharko ginateke laguntzeko informazio, gehiagizko informazio hori praktikara nola eraman jakiten, ez da, pixka bat bide hori, zubi lan hori egin beharko litzateke, herritar batek prestazio bat eskatzen duenean informazio eduki dezake, baina jakin behar du gero hori nola aplikatu, ez da. Labur esan da, ezagutza, esango nuke egon badagoela, baina hor lan handia egin behar dela gero informazio hori baliatzeko batzuetan, informazio gehiegi egon daiteke, eta informazio gehiegi edukitzeak zaildu dezake, erabaki bat hartzea, edo jakitea zer izan daiteken komenigarriena, une jakin batean zuretzat, eta informaziorik ez edukitzeak, horrek ere nolabait ahuldu egiten du erabaki bat hartzeko eduki dezakezun gaitasuna. Beraz, tira, horri, gero izpide izango dugu, ñabardura hori eransten badiogu, hau da, horri eransten badiogu zer atera gehiagizko informazio horretatik, eta eransten badiogu ulergarria egin beharko litzatekeela, irisgarria izan beharko litzatekeela, zailtasuna dituzten pertsona horientzat, zailtasunak ez soilik hizkuntzarekin lotutakoak, askotan, askori ulertzen zaigu, ulertzea hitzak, ulertzea orokorrean zer esan nahi diguten, hori ere abia puntu garrantzitsua da ezagutza zarago, gero sakonduko dugu horretan. Maider? Hori, hausnartzen hasita, behatza altxata, aber nondi jotzen du nahizeak, lehenengo datorkitena da urrutikoa, ez? Eta gaina kasu askotan, eta urruti, egon dadila, ez tokatzea, ez? Eta galderari erantzuna emateko matiatik bi puntutan oinarritu naiz. Alde batetik badaukagu zerbitzu bat, Gipuzkoako gizarte osoari zabaltza dagoena, Matia orienta deitzen dana, eta da doako informazio eta orientazio zerbitzu bat, nun batipat pertsonak deitzen duten, adineko pertsonekin lotuta, mepkotasun egoeran dauden pertsonei zuzenduta dauden zerbitzu, prestazioen inguruan, eta guk ulertzen dugu baliabide osagarri bat ezela, sare honetan. Eta zerbitzu honetan asko egiten dena da bideratu, askotan gizarte zerbitzuetara, baita ere inguruak eskaintzen dituen baliabideen inguruan informazioa emanez baita ere, bai gertuko zerbitzu horietatik eta komunitateak orokorrean eskaintzen duen horretatik. Eta hemen datuak begiratuta, 2022 eta 2023ko datuak begiratuta, ikusi duguna da ehuneko deitu edo kontsultatu duten pertsonen 35%ak ez zuela inolako ezagutzarik nundik abiatu, bai? 75%ak berriz, gutxi gora bera informazio bat bazuen, zerbitzu konkretu baten inguruan eskatzen zuen informazioa, behar bada eskubide osotik ez zegoen oso gertu, baina bai zantzu bat zeukan eta nondik atea jo, gizarte zerbitzua diala, sarrerako atea, guztirako eta bai? Baina portzentai horretan gabiltza, bai? 2022an 2100 kontsulta izan zian zerbitzu honetan, Gipuzkoa mailan, uste dut
Eta 2023an, abuztuko datua kontutan izan da, 1356 kontsultza daramatzagu zerbitzu honetan. Eta beste, zantzua, datorkit, baita ere Gipuzkoako herri desberdinetan, bidelagun izaten ari gean, horren entzunagian, zaintza ekosistema, tokiko zaintza ekosistema horien bidelagun izate horretan. Eta datorkidana hori da, pixka bat tokatzen danean, baia ezagutzen dugu eta gertu gaude, baina tokatzen zaigun arte, nola pixka bat urruneko sentsazio hori badagoen. Hasteko. Bueno, poniéndonos ya en clave de acción. Bueno, eta orain ekintzari helduz, ariketa bat eginez, pixka bat ekintzara bideratuz. Demagun baditugula, gure erakundeetatik, gizarte zerbitzuetatik eta barretatik, badugula norekin lan egin. Behin maila horretara iristen garenean zer zailtasun izan ditzakegu ezagutza behar adinakoa eta egokia izan dadin lortzeko. Lan horretan, ekintza horretan, zer zailtasun izaten ditugu. Gu Caritasetik ikusten dugun zailtasun nagusia da, pertsonek zerbitzuetara sartzeko izan ditzaketen zailtasun horietan, lagungarri izan daitekela laguntza eskaintza ibilbideetan eta akonpainamendu bat egitea. Ikusteko pertsona hori zer puntutan dagoen eta zer izan daiteken mesedegarriena berarentzat. Eta baita ere, pertsona horri harrera egiten diogunean, hasierako diagnostiko hori egiten diogunean, iruditzen zait eskatzen duena zarago joan beharko ginatekeela. Erantzun hori oso azkarra izan daiteke, begira zure egoeran, itxaron beharko duzu ez dakizen bat denbora, erroldan ez dakizen bat urte dituzun arte, baina hor arago joan beharko ginateke, begira hau eskatu idazu, eta horrendik pixka bat itxaron behar duzu, baina kontatu idazu, zer nolakoa da zure goera, eta horren arabera ikus dezakegu zer urrats gehiago eman daitezken, badakigu askotan denbora falta izaten dugula hori egiteko, ratio arazoak izaten ditugula, baina gizarte zerbitzuetatik pixka bat hori izan dituzten zailtasunei dagokienez edo hori esaten digute, begira joan naiz, esan diate ez dituela baldintza betetzen eta kitxo, ez diate beste zerra azaldu. Ez dizute esaten ere, behitu, leku honetara joan behar zara, horri itzordua eskatu. Horre, eskatu dezakezu, etxe bizitzarekin lotutako oinarrezko behar horiek asetzeko laguntzaren bat. Eta barrez, iruditzen zait hor, sarbide horretan gehiago lagundu dezakegula. Eta badago beste alderdi bat ere, guretzat kezkagarria dena, eta informazioa helarazteko moduarekin lotutakoa. Bide telematikoetan arretan dia jartzen ari da, eta aurrera pauso bat iruditzen zaigu, askotan, egoera askotan errazten duelako. Eta egia da, batzuetan gure aurre iritziak direla eta pentsatzen dugula talde jakin batzuek ezingo dutela moldatu, dela adinekoekin, dela etorkinekin, guretzat ez da hori kezkagarria, ez aurre iritzien arabera agien moldatuko ez diren horiek, baizik eta esklusio bazterketa egoeran dauden pertsonea horiek dira guretzat kezkagarrienak. Kaleetan lo egiten dutenak, egoera benetan zaurgarrietan daudenak, horiek medikura joatea, gizarte zerbitzuetara joatea, lanbidera iristea, horretarako une honetan bide telematikotik eskaintzen diren baliabide asko ez dira iritsiko horiengana, beraz badakigu arrakala bat dagoela.
bazterketa egoera larrian dauden pertsonak eta gainerako bizaleen arteko arrakala hori are handiagoa izan daiteke bide telematikoak erabiltzen badira. Askok ez dutelako inolako sarbiderik internetera, askok ez dutelako inolako tresnarik informatikoki izapide bat egiteko, edo ez dakitelako nola aurkeztu dokumentazioa lanbiden. Eta hor, lokutorioak egoten dira, zerbitzu horiek eskaintzen, eta behar izaten dute, bertako langileen laguntza, ez? Eta hor zer gertatzen da, adibidez pribatutasunerako inolako eskubiderik ez duzula, datuen pribatutasuna ere ez dela bat ere mantentzen edo babesten, leku publiko batean zaude, ez? Eta azken batean horrek ere kezkatu egiten gaitu. Eta hori lotua dago pixka bat, lehen esan dugun zerbaitekin. Oroar, herritarrei informazio ematen diegunean, gizarte zerbitzuei buruz, ez ezagun ahaztu, zenbait mito aurreiritzi daudela gizarte zerbitzua jasotzen dituzten pertsonekiko. Eta horiek suntsizea ere borrokatu beharreko zerbait, xenofobiaren aurka. Askok benetako informazioa dutenean eta jakiten dutenean, benetan nola funtzionatzen duten gizarte zerbitzuek, zer baldintza dauden, zer prestazio dauden, eta jakiten dutenean guztiak dugula horietarako sarbiderako eskubidea, noski, horre bate oso tematuta baldin badago bere jarreran, ez dago ezer egiteri, baina oroar jendeak informazio hori jasotzen duenen, pixka bat baretu egiten dira, bestelako ekimen edo argudio horiek esaten duteran, atzerritarra datoz eta laguntzak ematen zaizkie, informazio emanez sinesmen horiek suntsitu egiten dira. Zailtasun nagusienetako bat da pixka bat lehen esan deten eredu hori desmontatzea. Pertsona datorren ideiakin eta zuk transmititzen zenun ideia hori desmontatzea. Askotan ere eskaera zuzen batekin dator, Karitasea jundaiteken bezala, baina eskaera zuzen hori bere hortan, demagun pertsona bat dator esanez, bakarri bizi naiz eta botoia nahi dut, botoia oso ezaguna dalako, eta esate dute gaina, botoia. Zuk egin dezakezu botoia telealarma eta hortarako desde logo ez da gizarte langile bat behar, aurreztu dezakegu diru pila bat administrazioan, edo ez, pixka desmontatu behar diozu hori, esplikatu behar diozu gizarte zerbitzuen sistema eta gizarte langilean figura zer dan, askotan ere, adibide moduan jartzen deu, osasun sistema eta eredua, behaiek oso hurbilekoa ikusten dutelako, famili medikuaren erreferentzia, medikuak proposatzeko ze tratamendu, edo ze botika behar duen, edo ze rehabilitazioa behar duen, edo ez, horrena egoera aztertu behar du, froga batzukin berdizkio, analitika batzukin berdizkio, eta gure analitikak eta frogak dia elkarrizketak, da akompainamendua, da etxeko bisita, eta horrei buelta ematea, demanda zuzen horrei buelta ematea da aurrenengo zailtasuna. Baita ere, lotzen dut aurrenengo galderarekin, hori transmititzen deulako. Orduan, arriskuan ere ustez, hori bai transmititzerak orduan gizarte zerbitzuen prestazio eta katalogoak eta beti, nik bai baino ez, hor pixka bat retizentea naiz, konpra online batea bihurtu joan gaitezke eta ez da hori, bai. Nik tendentziak, interneten begiratzeko, osasun arazo badakatenean, eta zeukiko den, eta gero esatet, ostra, hau ez da interneten dago informazio asko, baina azkenean mediku eta osasun aholkularitza bat behar dugu, hori da, desmontatzea da aurrenengo erronka. Bigarren zailtasuna edo erronka ere da pixka bat binkuloa lortzea pertsona horrekin, askotan prozesuak normalian pertsona gizarte zerbitzutara hurbiltzen denean zailtasun egoera batean dago, bera edo familia arteko bat,
espero etzun egoera batean, eta horrek ere eragiten dio, bai emozionalki, bai erabakiak hartzeko orduan, eta nik ados nao Txemak esan dunakin ere, informazio gehiegi askotan ez da egokia, osea, behar dana da pixkat pertsona hori jaso, egoera hori ondo jaso, transmitizutu lasaitasuna, transmititu lasaitasuna, naiz eta denbora askotan ez euki, eta egia da, igual, itxaron gelan dakazula, beste 3 pertsona itxo egiten, ez? Zu hor zaudela, erreferente publiko bat zehala, zugana jo dezakela, gaur gauz batzutaz hitz egingo degula, baino zugana berriro etorri daitekela, deituko diozula, pixka bat hori. Hortan denbora bat behar da. Prestazioak azaltzerak orduan eta informazioa ematerak orduan zer da beste zailtasun bat? Dagon prestazio pila, baldintza pila. Gero, herri batek dazka baldintza batzu, besteak, eman komunean baditugu asko, horre ere hobetu da, baina gero letra txikian daude, pila bat gauza. Orduan, klaro, letra txikia askotan profesionalak ere ezagutzea hori, ditugun erraminta pilokin eta Eusko Jaurlaritzak informatze gaitu, eta ez dena oso kritika izan, baina lan aitea zaila da, administrazio maila desberdinek, iturri desberdinetatik azetze gaitunean sarrera gehan, atenditzeko sarrera gehan profesionalei, eta gure funtzio nagusia hori danean, baina ez bakarrik informatzea, porque bestela esango genuen aplikatibo bat, eta sartu hor, edo hemen fitxa, ez? Txemak esan duna, orientatu behar da, baloratu behar da, orientazio hortan, denbora eman behar da, eta aztertu behar dia, lankideak esan du bezala, ez? Egoerak bere osotasunean, ez? Nik, ez dakit Bizkaiko esperientzia agian hori da, nik ezagutzen detena Gipuzkoan, ez da, guk oso konstiente gea gure egin behar nagusia da egoera era sistemiko batean hori, analizatzea, baloratzea, eta naiz eta eskubide jakin bat ez euki, hori noski esango zaio, bira, ontarako ez dakazu, baldintza hau ez tezu betetzen edo beste hau, ez? Askotan pertsonak ere demanda zuzen batekin datorrenean zaila da horrei ez erantzutea. Azkenean, baina jo quiero saber, orduan, agian esan behar diazu, bira, 6 hilabeteko errolda bete arte, eta agian pertsona horrekin gelditu da. Baina gure aurreneko helburua da, gurea bentsat, nik ezagutzen duten esperientzietik, esan, pixka bat, sistemara ongietorria eman, erreferentzialtasun hori albada landu elkarrizketa hori, binkul hori lantzen hasi, aurrengo ponentzian aipatu dan bezala, ez? Zergatikan hemen 8 hildako eta hemen bat, ez? Hemen, ez? Gizarte zentroak zeudelako, edo, ni hortaz, horrekin sinisten, pertsona bakarrik ez gea, ez ditugu behar oinarrizko premiak de jan, lo, eta horiek ere bai, noski, baina harremanak behar ditugu, harreman sareak behar ditugu, binkoloak behar ditugu entzunak izan, behar ditugu bizi ditugun prozesuetan euskarriak euki eta gizarte zerbitzutatik hortan saiatzen gea. Aipatu dut, baina iturri desberdinak eukitzea informatzeko oso zaila da hola lanitea, kompetentzien banaketan konplexutasuna, plataforma desberdinak, aplikatibo desberdinak, interoperabilitatearen erronka, naiz eta gauza batzutan hobetu, hor dago gaur egun ere, eta oso zaila da ondo lan egitea, naiz eta ondo lan egin nahi izan. Ados nago, izen aztu zaidarkatu, Inigo, zurekin ere bai, zuek beste zarbide importante bat zehazte, jende asko dago ez dakarna informazioa gizarte zerbitzutaz, batzu beldurragatik, besteak ezagutza faltagatik, bestea, Caritas ere historia handiko entidade bada, erreferente badalako, eta, agian hobeto sentituko dalako edo, baina, nik izan dezaket, lankidetza polita eta gauza elkarrekin lankidetza politak egiten ditugula. Orokorrean, entidade desberdinekin, Caritas barne, eta batez ere, bazterkerian bazehazte, pilare bat, hori ezin daukatu.
berriro orientazioan garrantzia, orientazioan garrantzia, ezain beste informazioa, baizik eta baliabide guzti horietan orientazioa. Eta gero, ez da aipatu deten edez, baina udalen arretarratioak beste zailtasun bada, denbora, informatua, binkula, horrek denbora eskatzen du. Prozesuak laguntzeko denbora eskatzen du, etxeko bisitak iteko denbora eskatzen du. Eta gero bai, informazio hori pertsona ezberdinen ezaugarrietara egokitu beharra. Osea, ez daude bi pertsona berdin, ez daude bi egoera berdin. Orduan, bueno, hau ez da hain matematikoa de si tiene dependencia es mayor eta le toca esto. Ez da. Eta ez gaitezen hor erori. Eta gero irisgarritasun unibertsala, bermatu behar deu erronka moduan, bai hizkuntza aldeetik, hizkuntza ere muga bada, azkenean naiz eta sistema konkretu batzuk eduki, dualia edo bat, edo, hizkuntzan mugak, euskera erderakin batzutan muga dazkagu harremanak eratzeko, guk izan ditzazkegun herritar ezberdinen jatorriakin, hizkuntza dibertsitate funtzionala, adina, eta batez ere lehen elkarrizketaren garrantzia nahi eta azpimarratu, ezin da sistema guztiko prestazio eta zerbitzutaz informatu elkarrizketa batean, 20 minutuko elkarrizketa batean, binkulatu, eta, ezin da dana aurrenengo elkarrizketanin, baina niretzat importantiena hor da, pertsona horrek jakitea erreferente publiko bat izan dezakela gizarte zerbitzutan. Eta biharko pasata berriro ditu dezakela. Nire igual tokatuko zaio itxoite 15 egun, baino. Eta batez ere bai, lehen esan detena, pertsona bat etortzen danean, normalian, bere bizitzan, etapa zail batean, edo familiarteko batei dagokionean, edo berari dagokionean, eta danok bizitzako etapa zail batean gaudenean, ni bentsat, eta pentsatzen danok, gaude blokeatuta emozionalki, ulertzeke hori dazkagu ere zailtasun gehiago, orduan, derrepente informazio pila bat, eta jartzez dakazu, incluso el estrés profesional, de, una posible situación de, una alta hospitalaria, de una persona que necesita, eta informatu berdiozu, mendekotasuna, ezgaitasuna, eta laguntza teknikoak, eta bestia, eta. Orduan, bueno, blokeo, gaina hori denin berdiozu, eta bea blokeo egoera hortan da. Orduan, askotan, beste estrategia batzuk hartu behar ditugu, importantia trasladatu, hemen gaude, prozesu honetan zurekin gaude, ni izango naiz tal, zure referentea, hau da nire kontaktua, gaur hau ontaz itzen godeu, baina bihar beste hau, pixka bat hor. Chema, ¿con qué dificultades nos encontramos? Nosotros partimos de... Abiabundua zailtasunik ez da. Que nos llegan... Hain zuzen gugana heltzen direnak, zuzenean datozela nahi duten horren bila. Arazo jakin batekin datoz, adimen desgaitasunari lotua, hain zuzen. Eta hori dela eta, saiestu egiten ditugu bideratze zailtasun batzuk. Sistemak berak dituena. Zailtasun bat izaten da batzuetan jendean hasi egiten dugula. Badago jendea jaiotzen denetik, hau da, semea edo alaba jaiotzen denetik etortzen dena, eta beste batzuk gizarte zerbitzu jakin batera sartu behar duelako, etortzen da bertara jo behar duelako, beto esan da. Baina irisgarritasunaren gaia, informazioaren irisgarritasunaren gaia lantzen dugu ikuspegi kognitiboago batetik. Gai izan behar dugu ulertzeko zer dagoen, zer aukera eta zer baliabide dauden eskuragarri. Eta hor, hobetzeko tarte handia dago, irakurketa errazari dagokionez, hizkera garbiari dagokionez, dokumentazio administratiboa ere erraztu egin beharko litzateke, soildu, eta uste dut oztopo bat dela, uste dut oso esi handia dela. Eta
hori hobetzetik onura etorriko zaigu guztiontzat. Batzuetan ez dugu ulertzeko zailtasunak ditugulako, baizik eta formatu eta euskarriak konplexuak direlako eta oztopatzaileak. Ez dago argitzerik azken finean. Uste dut hor badagoela zailtasun handi bat. Beste zailtasun handi bat oso garrantzitsua da de posible solución. Irtenbide posibleen sare handi bat dagoela prestazioak eta gizarte zerbitzuak emateko bide asko daudela, baina horietan ezinbestekoa norbaitek lagun egitea. Gerriko beltza zazpigarren dana behar duzu ia kokatzeko non zauden eta zer eskaintzen dizuten. Hori zailtasun handia da. Eta hor denbora behar da, dedikazioa behar da, eta norberaren neurrirako laguntza ere behar da. Erakundeen sarea ere oso konplexua da, prestazioak emateko sisteman eta irtenbideak ematekoan gizarte zerbitzuetan. Eta azkenik, badago beste zailtasun bat, eta ez dakit nola adierazi. Askotan, zailtasun handiak datoz, gauzak nahazten diren lurretan sartzen garenean, inguruabarrak bata bestearen gainean jartzen dira. Esaterako, adimen desgaitasuna eta buruko gaixotasuna duen pertsona bat. Adibidez, bideratu behar duzun gizarte zerbitzuan hasten da hau ez dagokio gizarte zerbitzuei baizik eta osasun gintzari hau adin txikiko baten ingurukoa da, beraz hezkuntzari dagokio. Horrelako egoerak dira gauzak nahazten dutenako barkatu. Hiruzpalau ingurua barmetatzen zaizkio norbaiti, zailtasun gehigarria dakarkio gizarte zerbitzuetara bideratzean. Nik uste zailtasunetan errepikatu egingo ditudala zenbait gai, baina beste ikuspegi bat eman nahi diot. Badago norantzko bakartasuna ulertzearen kontu bat, eta eraikuntza horretan produktibotasuna ere sustatu beharra dago. Esklusibotasuna ere burura etorri zait. Iruditegian badago horrelako ideia bat, oinarriko gizarte zerbitzuen esklusibotasunarena. Baina zenbateraino lagunduko luke sare artikulatu ekosistemiko batek honetan guztian elkarlanean eta eraikitzailea den modu batean lanean arituko bagina, askoz egokiago eman ahalko litzateke erantzuna. Beste kontua da zein neurritan bizigaren edo nola bizi den harremana konfiantzazkoa da edo erakunde fiskalizatzailetzat jotzen da gizarte zerbitzuen mundu hau. Supermerkatua aipatu duzu eta nik askotan saltzeko makina batekin konparatzen dut. Botoi bat eman eta behar duzun hori ematen duzuna, ez? Aitzitik uste dut
denborarekin harreman konfiantzazko bat sortu behar dela, eta era digitalean lagundu egin behar zaio. Beste zailtasun bat urruntasuna da. Izan ere, prozesu konplexuen ondorioz, era formalean organo guztiek ematen duten hori aberastu egin liteke. Proaktibo izan da, partaidetzazko funtzionatzeko modu baten bitartez. Eta konfiantzatik, era informalean komunikatuz, hurbiltasun afektibotik, engranaje hobea lortu ahalko genuke formalaren, alderdi formalaren eta alderdi afektiboaren artean. Eta horrek hain zuzen osatzen du pertsonen harremanen sarea. Eta uste dut horrekin lotuta daudela gainera zenbait zailtasun. Eskerrik asko, Maider. Zailtasun askotaz aritu gara, baina begira diezaiogun arkiari, karpenei, hortaz ere aritu nahi baitu gaurko topaketan. Eta saia gaitezen berritzaileak izaten, eraldatzaileak. Begira diezaiogun ze erronka edo desafio zehatz ditugun alderdi telematikoarekin, arrakala digitalarekin, dibertsitatearekin, informazioa ematearekin eta lagun egitearekin, gaitasun kognitibo ezberdinekin, eta horrelako erronkei errepara diezaiogun irtenbideak eta proposamenak egiteko. Adibidez, mai hau bera ere aukera ona da, zailtasunak mahai gainean jartzeaz gain, hori irakurketa bat emateko eta irtenbide bat bilatzeko. Horrelako uneak onak dira horretarako hain zuzen ahuldadeak ikusteko eta horretarako gaude gaur lupa hor jartzeko, baina gauza asko bedaitezke ere eta hobetu dira gainera. Gizarte zerbitzuak aplikatu diren urte hauetan guztietan bide honetik jo dugula uste dut, baina garbi dago gauza asko dago oraindik hobetzeko. Kideek dagoeneko aipatu dute gizarte zerbitzuetarako sarbidea burokratizatzea zailtasun bat da, eta zailtasunak dakarzkie horrek familiei. Ez soilik aurkeztu behar duten dokumentazio guztiagatik, baizik eta gizarte zerbitzuekin duten harremana, esaterako oinarriko gizarte zerbitzuekin dutena, ezberdina da hirugarren sektoreko entitateekin alderatuta. Gure bezalako elkarte batera inguratzen direnean, erabiltzaileek beste jarrera dute gizarte zerbitzuekin alderatzen badugu. Eta horri ere erreparatu behar diogu, zergatia ulertu behar dugu. Izan ere, oinarriko gizarte zerbitzuetan topatzen dituzu profesional onak, harrera ona eta hurbilekoa egiten dutenak, eta beste batzuek ez. Eta gauza bera gertatzen da hirugarren sektoreko entitateetan. Baina, herritarren pertzepzioa ez da hori errazago joatzen dute hirugarren sektoreko entitate batera gizarte zerbitzu publikoetara baino, esaterako oinarrikoetara. Gure ustez, beste irtenbide bat da dokumentazioari lotutakoa honako hau. Azken aldian alderdi telematikoan erreparatzen ari gara eta hori erraztean, baina positiboa izango litzateke halaber familiei errolda ziurtagiriak, oasunekoak eta bar eskatzean, eta jatorrizko herrialdeko dokumentazioa eta bar, zentraltasuna baliatzea alderdi telematikoan,
administrazioaren beraren loturak aprobetxatzea eskabidea aurkezten duen pertsonak bueltaka ibili behar izan ez dadin. Jendeari arreta ematen diogunean, askotan terminologia oztopatzailea erabiltzen dugu, harreman hori sortzea zailtzen duen terminologia bat. Denboraz ere aritu gara, Caritasen, azken finean lagun egiteko prozesu horretan, denborari garrantzi handia ematen diogu. Izan ere, ibilbide horretan garrantzi handia du. Hain zuzen, Caritasen barnei termino bat dugu erabiltzailez aritzeko. Dagoeneko ez dugu erabiltzaile esaten, baizik eta parte hartzaile prozesuan bertan parte hartzen dutelako. Hori sare lanari lotuta dago. Askotan profesionalok sare lanaz aritzen garelako, baina gero praktikara eramaten zailtasunak izaten ditugulako askotan. Indarrak batu egin behar ditugu, eta bateragarri egin behar ditugu prozesuak eta zerbitzuak, kalitatezko zerbitzu bat, gizarte zerbitzu bat lortzeko. Entitate gisa laguntzailea bilatzen duzu zure inguruan, eta uste dut hain zuzen gizarte zerbitzuetan oso komunitatea beratza garela, eta gaitasun handia dugula, baliabide asko eta baliabide ekonomiko asko ere bai. Eta horri oraindik ere erabilera hobea eman altzaio. Proiektu onak jartzen baditugu abian eta jendeari era positiboan lagunetin badiogu. Bueno, ronkak, helduko dut pixka bat Inigo bukatu duen lekutik, ez? Elkarlana bai administrazio, bai entidade, bai herritan egon daitezken, elkarte, mugimendu guztiekin. Adostu behar dugu administrazio maila ezberdinak zer nahi dugun transmititu herritarrei. Nire ustez hau da oinarrizko erronka, zer nahi dugu eta nola nahi dugu transmititu gizarte zerbitzuen sistemari buruz, mezu garbia emateko herritarrei. Eta nire ustez lehen aipatu detena, ez? Mezu garbi hori da, zailtasun prozesuetan bidelagun gehala. Herritarren arreta hobetzeko baliabideak ditugun sistema bat garela, prozesu horietan erabakiak hartzeko arreta profesionala eta prestazio teknikoak ditugula, eta gero bai, zerbitzu eta prestazio ezberdinak daudela, baino gero bai, ondoren. Hori da aurrenengo erronka edo neurri nagusia hartuko nukena, nire eskubalego, ezta? Gero, beste aipatu eta ere, baina indarra ere jarri nahi diot, orduan bateratutako erraminta eta aplikatiboak behar ditugu, profesionalek, entidadeak baita ere, informazio oian hortan, modu ordenatuan eta gero irisgarrian ere, aipatu dugun bezala, irakurteraza, momentu batean pertsonari emateko, hizkuntza ezberdinetan, baina pixkat profesional eta entitaten eskura behar du informazio hori modu ordenatu eta irisgarrian. Herritarrak ere eduki dezake, baina ez dugu ahaztu behar informazioa gehiegizkoa, orientazio eta valorazio bat gabe, arreta plan baten baitan, ez dala ezer. Nik jakin dezaket zenbat antibiotiko dauden, zenbat tratamentu dauden, zenbat, eta izan dezaket izugarrizko informazio pila bat, baina ez badakat arreta plan bat, mediko arreta plan bat, eta planteamentu bat, ez da ezer, nire osasun egoera ez da hobetuko, ez? Eta ez bakarrikan modu asistentzial batean, modu preventibo batean. Eta modu preventibo hori, lehen, aipatu du, barkatu izenekin txarren nahi, eta Maiderrek, ez? Herritarrekin, parte hartzeakin, kontatuta guk Zaraustikan eta esango nuke Gipuzkoako herri askotatik, Gipuzkoa ezagutzen detena dalako, geota lan gehiago egiten deu, 5 zerbitzu izango litzakena, ez? Bai
ditugu mailak, bai elkartekin, bai pertsona interesdunekin, badaukagu inklusio maila, daukagu adineko pertsonen maila, osasun maila, maila horietan ere informazioa partekatzeko gune dira, informazio hori partekatzeak suposatzen du ere elkarte horietan edo maila horietako partaideek behaien adineko zentroetan, jubilatu etxeetan, eskoletan, ere dazkagun mailak informazio hori helarazten dela bazkenean pertsona horiei. Gero, aipatu dut, baino irisgarritasuna bermatuko duten baliabideak, bai kognitiboa, bai ikusmenekoa, entzumenekoa, itzulpenak, herritarrei informazioa era desberdinetan helarazteko. Importantea da elkarlana, informazio trukaketak, formazio bateratuak, ez bakarrikan gure sisteman barruan administrazio maila desberdinetan eta entidadeak, nik entidadeak sisteman barne kokatze zaituztet, orduan sistema netzat beste zarbide bat zehazte eta alde hortatikan hobetzeko iruditzen zait sistema guztia, sistema danak dakagula, zer hobetzeko. Ez bakarrikan esan nahi gure sistemakin, baizik eta beste sistemekin, bai osasun sistemakin, hezkuntza sistemakin, etxebizitza sistemakin, diru-sarreren sistemakin, ez dugu astu behar ere, gizarte zerbitzuen sistemak helburu propio batzu ditugu, baino egia da beste sistemen utzuneak, guk ere baditugu, baino beste sistemen utzuneak ere jasaten ditugula eta askotan gure egitekoa ere aldatzen dutela, ez? Etxebizitza eskubidea ez dago bermatuta, eta orduan, rebote, gizarte zerbitzutan. Edo lana ez dago bermatuta, rebote, eta prestazio ekonomiko, orduan, bai beste sistema guztioekin ere hitzein behar dugu, erronka hitz egiten da, baina erronka hori eta neurri horiek entre sistema sartu behar dira. Eta batez ere, sistema biekin lan egiteak orduan ere, ez dugu astu behar, guri ere badagokigula, oinarrizko gizarte zerbitzuei eta baita entidei badagokigula, sistema bietara bideratzea, baina bideratzea nik esateten bezala no deribar a la deriva, jun etxe bidea edo, jun lan bidea edo, porque hori da, pixka bat, oian hortan, kasi bakarrik ustea, ez? Eta no deribar a la deriva, ezagutu berdeu sistema hori, ezagutu berdugu sistema hortako prestazioak, eta berdina beuki berdeu, informazio guztia modu koordinatu, antolatu, ordenatu bat, eta aldaketak nola prestazio danetan daude egunero, baldintza hau za, baina gaur hau da, lanbide kriterio aplikatzezun, baina bihar beste bada. Orduan, hori egon berdu modu erronka handi bada, modu ordenatuan da aktualizatuta mantentzeko. Batez ere, nire ikuspuntutik profesionalen eskura. Ez hainbeste herritarren eskura, baita ere, baina lehen esan deten azalpenagatik naiz errepikatuko. Eta gero, ni praktika honak oso xumeak okurtze zitzaizkidan, azarautzen adidez ite dugu, herritar berriei harrera gida bat ematen dio. Oso gauza sinplea da, baina pertsona bat erroldatzea datorrenean, badaka harrera gida bat. Eta hor, ja, informazio, herritar horrei, transmititu nahi diun nahi, zaraustar berri horrei, transmititu nahi diuna hor dago. Eta gizarte zerbitzuen inguruan ere, transmititu nahi diuna hor dago. Idea garrantzitu bat adidez, ez dezu, regularizatu eta etorri egon behar, gure gana etortzeko. Hori ja, mezu hori erroldatu danean, irakurri badu eta dago itzulita, badauka, ez? Horrelako gida zehatzak, adineko izuzeutako gida zehatzak ateatzen ditugu, indarkeria matxista kasuei arreta iteko ere, gauza horiek betikoak dianak, niretzat betikoak dianak, baina ez dugu ahaztu behar. Askotan digitalizazioa, ez dakiz, eritz zaigu innovazioa da, eta dela, agian, bai da bide bat, ez da horren kontra, baina bai da bide bat badatorrena eta etorri da gelditzeko, baina gauza hauek funtzionatzen duenak ere ez ditugu ahaztu behar. Hitzaldiak da beste bat, guk adibidez guain, datorren astean hitzaldi bat emateagoaz,
nire gizarte zerbitzutako lankide batek, gizarte langile batek, adineko zerbitzuen inguruan, eta gizarte zerbitzuen inguruan. Bueno, hor, jendea jungo da, eta juten dan horrei, mezu bat helarazteko aukera aukiko dugu, ez? Herri txikitan, bakoitzak ditun aukeran arabera. Aipatu dituten parte hartze maila horiek, elkarte desberdinekin eta behaiek ere gero transmisore egiteko, lehen ere aurreneko ponentzian aipatu duen bezala, ez? Ez da formakuntza bat honek jasotzen dula, ez? Hauek, que hagan luego de influencer erabili du, nik urrengo maira izen hori eramango, esango jo, zuek zehazte gure influencer, adineko zentrotan, eta ez? Gustatu zait. Ekintza bateratuak inberditugu, bai administrazioa, bai entitateak, ez dakit, voluntaritza eguna, adibidez, antolatzen deus arautzen urtero, entidade ezberdinak, baina gu ere hor gaude, hor mezu garbi bat denok batera helarazten dugu, eta modua da gizarte zerbitzuak hurbiltzeko herritarrei. Eta, azkenengo pixkat, hori, que si Mahoma no va a la montaña, pues, pixkat, edo ez daketola dan azaldia, olako zerbait, pentsatu behar deula, hori, bulegoan gelditu beharrean, eta esan, etorriko da, eta nik hau informatuko dut, edo informatuko dut, eskatzen din hortaz, beste hausnarketa guztiontatikan, beste erronka txiki hauek, betikoak dianak, baino enitu nahi aipatu gabe utzi. Eskerrik asko, Amaia. Chema, ¿han hecho el trabajo? Bueno, egin digute lana, Iñigok eta Amaiak. Txandaldaketaren onurak, ez da? Agian erantziko nuke, erronkak baditugula nahi adina. Hobetzeko erronkak eta zerbitzuetarako sarbidea bermatzeko erronka ugari ditugu, eta sor daitezkeen ideiak ere, nahi adinakoak izan daitezke. Bururatzen zaidana bada neurri posible bat, eta bada hirugarren sektoreko erakundeek dugun zeregin hori indartzea edo azpimarratzea, ez da? Ezinbestekoa garelako gizarte zerbitzuetarako sarbide hori bideratzeko, sareko lan egiten dugu, jada egiten ari gara lan hori, eta nik indartu egingo nuke. Eta horretan ari gara nahi dugulako, ez da? Zerbitzu hau ez da prestazioen barruan aitortuta dagoen zerbitzu bat, ez da? Ez da hirugarren sektorearen baitan sartutako zerbitzu horien parte bat, ez da? Gorabideen adibidez, zerbitzu profesionala eta abar finantzatzen da banku fundazio bati esker. Ez bagenu izango babes ekonomiko hori, ezingo genuke gure zerbitzu eman. Beraz, horregatik diot indartzea, ez da? Eta zer gehiago egin genezake? Gustatzen zait, adibidez, aplikazio bidez errazaren ideia hori, baina nik eskatuko nuke benetan testatuta egotea aplikaziorik amaierako erabiltzaileek testatzea, bestela oso korapilatxua izan baitaiteke aplikazio hori erabili ezaten lortzea, ez da zaila izan daiteke. Ari gara gizarte zerbitzuen informazioa errazteaz, sarbide hori errazteaz, eta askotan aplikazioekin ez da hori gertatzen, ez? Bizkaian badago aplikazioa zaintzap izena du. Aplikazioa duzu, hortxe duzu, orain saia zaitez. Saiatu aplikaziora sartzen, eta saiatu, ea laguntzen dizun. Benetan zaila da, oso korapilatxua da. Egin duten prozesu horretan, ez direlako aintzat hartu, amaierako erabiltzaile horiek ez dainolako teste horik egin. Eta horrez gain ere, beste zerbait bururatzen zait. Horrela, behin amesten hasita,
aizu, historia sozial digital bakarra edukitzea, izugarri gustatzen zait. Hori dena bateratuta egotea izugarri gustatzen zait. Baina, iruditzen zait, ez gaudela urrun, baizik eta ez dakit nola esan. Pentsatzen dut erretiro hartu eta oraindik horrelakorik ikusi gabe hartuko dela erretiroa. Baina, noski, logikoa litzateke, ez da, edukitza gaitasun bat, historio bakar batekin lan egiteko, historia bakar batekin. Lehen esan duzu, asko horratu gara, edo asko horreratu da gai belikoetan adibidez, eta hor sistema bakarra dago eragile guztientzat, eta hemen daukagun konplexutasuna, hainbat erakunde, datuen interoperabilitaterik ez. Baina tira, proposatzeagatik baldin bada, historia bakarra edukitzak lagunduko liguke beharrei erantzun bat eman ahal izateko, gizarte zerbitzuen sistema osotik. Tira, ziurrenik errepikatuko dut esandakoa, baina berriro hagen aipatu diren alderdi garrantzitsu batzuk. Erronkei dagokienez, zer garrantzitsua den elkarrekin hausnartzea, ez da? Hau jadan martxan egotea eta jakitea zer nolako jardunbide dauden erronka hauei erantzuteko. Garrantzitsua iruditzen zait alderdi prebentiboa. Hau da, nola lotu eskubide horien ezagutza, prebentzioa garrantzitsua delako egoera konplexionak iritsi ez daitezen eta osasun sistemarekin antzekotasunak ateratzen ari garenez, zergatik pertsona bakoitzak ez du erreferente bat zuzenean gizarte zerbitzuetan. Eta harekin azaitezke lanean, zure historio pertsonala, eta osartzen dira osasun elementuak, sozialak, izan liteke, ez da? Jaiotzen garenean, badaukagu mediku bat esleituta zergatik, ez? Izan dezakegu, ez? Izan genezake. Baina ez daukagu irudi hori. Ez da transmititu, ez da hori, baina eduki badugu. Baina nik esan nahi dut, iruditeria kolektiboan ez dugula alakorik, medikoa aldiz badaukagu. Eta horrez gain, iruditzen zait ere, hainbat forotan, ari garela parte hartzen, eta ari garela elkartzen, ez? Saretzelan horretan, erakundeekin, eta hori egiten ari gara maila kolektiboan, baina ez dakit zer neurritan horrek erantzuten dion erabiltzailea aktiboa izateko behar horri. Ez dakit zer neurritan ari garen laguntzen, pertsona bere bizitza proiektuaren parte aktiboa izateko. Ez dakit pertsona bakoitzari dagokionez nolatan edo zer puntutan gauden horrekin. Ez dut ikusten, ziur aurrera pausori lortu denik pertsonaren benetako parte hartze aktibo bat izateko. Besterik ez, ni badaukat galderaren bat, baina ordua kontuan izan da galderen txanda bat zabalduko dugu, maiko edonori egin dakizkiokezue galderak. Bai, animo, aurrera, entzuten da, ez? Ez, mikrofonoa behar dugu itzulpena egin ahal izateko. Igual para... el streaming. Sí. Desde casa no acaban de verlo. Hola, ¿se oye? Sí, vale. Muy bien. Bueno, hola, yo soy Amaia. Kaixo, ni Amaia naiz. Eta orantxe, lanean ari naiz ikerketan, EAPen Euskadin, pobreziaren eta gizarte esklusioaren aurkako borrokasarean, eta haien partetik nator, baina beste zenbait kolektibotan ere banago, esaterako zehazki, indarkeria matxistaren aurkako bi kolektibotan. Bat da
indarkeria matxistatik bizirik irten diren kolektibo bat. Apur bat urduri jarriko naiz batez ere kritika egingo delako. Niretzat beharko lukeena baino bigunagoa are. Ez dago bat ere pozik lehen izlariak bideo baten bidez egin duelako. Gainera uste dut oso ikuspegi individualista aurkeztu duela, eta gero nahiko nioke berari esan. Ez dut uste gainera haren ados egongo litzatekenik bere aipua horretarako erabiltzarekin. Vale. Hainbat gauza aipatu nahiko nituzke, baina gutxi batzuekin hasiko naiz. Inigo, aipatu duzu honako hau. Oso gainetik esan duzu jendarik gehiago kostatzen zaiola gizarte zerbitzera jotzea, elkarteetara baino, nik uste beldurra dela, emakume askok beldurra diote gizarte zerbitzuetara jotzeari. Zergatik? Askotan seme alaben kustodia galtzen dute, eta askotan gizon erasotzaileen esku gelditzen da. Edo bestela diputazioaren tutoretzapean gelditzen dira. Kondoan harritu behar dugu beraz, beldurra dagoela. Eta gainera, garbi dago komunikazioa ez dela arazoa. Zerbitzuek komunikatu egiten dute, baina egin dugun txostenaren arabera ikusi genuen emakumeek ez dituztela erabiltzen eskubidea duten baliabideak. Eta kontua ez da zer gertatzen den emakumeekin, baizik eta baliabideekin. Gauzak oso banatu daude, kontuaren arabera oso bereizita dago ze zerbitzutan jorratu behar den. Gorabideko kideak ere aipatu du gauzak zaildu egiten dira, eta beti da zaila. Beldurra dago, baina gainera sistema hain dago zatikatua arazoi erantzuna ezin baitzaia eman. Adibidez, gizarte zerbitzutera jotzen dugunean prestakuntza falta handia dago. Adibidez, indarkeria matxistaren gaian. Desakreditatu egiten dituzte emakume hauek, eta askotan horregatik ez duten nahi berriz inguratu. Askotan entzut dugu jakingo banu, jakin izan banu, salatu egingo nukeen, baina emakumei ez zaie sinisten horrelako zerbitzuetara jotzen dutenean. Más intervenciones. Beste norbaitek hitza hartu nahi aldu? Nik nabardur bat egin nahiko nuke. Aipatu duzunarekin lotuta. Nik atzerako hitz egin dut, edo konfiantza faltaz, edo zuk argudiatu duzu beldurra dela. Ziurrenik askotan egia izango da. Baina aztertu beharko genuke nondik datorren beldur hori. Eta askotan beldur hori informazio txarretik dator.
askotariko kasuak egon daitezke, baina nire esperientzia Caritaseko zerbitzuan hori aipatuko dizut. Haurrak dituzten emakumeak badaude, ez direnak gizarte zerbitzuetara inguratzen, sare informaletan esaten zaielako haurrak galduko dituzela. Hori ez da horrela bere horretan. Mahai honetan gaur aipatu dugun moduan, zenbait entitate eseri gara mahai batean, esateko pertsona horri lagundu altzaiola, zenbait espartuan ez soilik ekonomikoan. Haren egoera hobetzeko eta prozesu batean seme-alabak berarekin mantendu alizateko. Eta horrelako gauzak gertatu dira, horrelako prozesuak egon dira, eta abia puntua askotan udaleko gizarte larrialditako zerbitzua izan da. Beraz ez da egia zuzenean aurrak kentzen zaizkienik emakume bati gizarte zerbitzuara jotzen duena, noski egoera bakoitza aztertu behar du, eta aldundian noski beti arituko da adingabeen ongizatearen alde, baina beste entitate edo elkarte batzuk prest daudenean prozesu horretan laguntzeko hori egiten da. Laguntza hori ematen dugu behintzat. Garbi dago ordubete eman dezakeala honetan erantzuna ematen noski. Baina jaso dut zure haserrea administrazioarekiko duzun haserrea eta zu edo ordezkatzen dituzun pertsona horiek ez senditzea ondo hartatzen dituztela. Nik 24 urte daramatzat lanean eta 15 urtez indarkeria matxistako biktimak hartatu ditut zuzenean hainbat udaletan. Lehenik eta behin salaketa ez da gizarte zerbitzuetan jartzen, naiz eta babes eskaera egin daitekeen, ez da bertan salatzen. Eta profesional moduan inoiz ez dut inor bideratu norbait salaketa jartzera. Nik informazio eman diot, eskubidea duela esan diot, baina inoiz ez dut horretara bereziki pertsonan bideratuz, ze benetako bide luzea eta bide latza gertatzen da epaitegietan. Baina esatea norbait gizarte zerbitzuetara etortzen denean aurrak kentzen zaizkiola, ez da egia. Ez da gertatzen automatikoki, ez automatikoki. Beldurra normala da, noski. Nik nire esperientziatik esaten dut normala dela beldurra izatea, egoera horietan duen emakumeak laguntza eske joaten direla gizarte zerbitzuetara, eta nik adibide bera jartzen dut, edo eraso zuzen bat egon da eta berehala jotzen dute laguntzara, edo bestela esaten zaio benetan laguntzarako bidea duela beste emakume batzuk, beste arrazoi batzuengatik etortzen dira, esaterako banatzea erabakitzen badut zer baliabide ditut, nola jo dezaket lan merkatura, eta bar. Beti horrelakoetan hipotesi bat sor daiteke indarkeria izatearena etxean. Eta orduan, lotura bat sortzen da emakumearekin, zerbitzuak hemen gaudela adierazten zaio, eta lehen aipatu dudan horretara jotzen dugu, saiatzen gara urruntzen supermerkatuaren logika horretatik. Hipotesi bat sortzen dugu beraz, indarkeria egon daitekeela etxe horretan, eta horregatik saiatzen gara gizarte zerbitzuen inguruan gauza zehatz bat transmititzen, beldurrak kenduko diona, hau da, hor egongo garela. Eta
tresnak ematen saiatzen gara, koltsoi bat ematen saiatzen gara, salto egin behar duenean babestuta senti dadin. Ulertzen dut zure haserrea. Eta jasotzen dut ni naizelako oraintxe bertan administrazioaren ordezkari bakarra, baina ez nago guztiz ados. Beti behar dugu prestakuntzak gehiago, eta egongo da jendea, ez dena egongo agian behar besteko prestakuntzarekin, baina prestatuta gaude, eta prestakuntzak gehiago behar dugu beti, baina prestatuta gaude gizarte zerbitzuetan horrelako egoerei ere erantzuteko. Beste inork hartu nahi du hitza, ez? Beraz, garaiz, amaituko dugu. Ez ditut nik xetasun guztiak, baina horretarako nago, alide. Eskerrik asko guztioi. Danontzako eta guretzako bereziki kontutan edukiko ditugunak gero arratsaldean eta bigarren partean ikusiko dugun aplikatibo horren inguruan alden heinean gauzako betzeko dana izango da konpondu, hori badakigu, baina aldan heinean gure eta gobernuaren aldetik ere aldan aurrera pausoak eman alizateko. Orain bai, kafea daukago hemen irteeran, bigarren zati hasiko genuke 12:00. Orduan mesedez, puntualak izaten geran denon artean, eta bueno, eskerrik asko berriz ere guztioi.